lau, hiru, bi, bat, aurrera! Kaixo guztioi eta ongi etorri kantari karaoke ikuskizunera. Gaurkoan ere beste hainbat kantari ezagutuko ditugu, 5 talde igoko dira taula gainera eta guztiek euskal kantuak abestuko dituzte. Gasteizko Oian Eder Euskararen etxean gaude eta momentuz hau izango da Gasteizen egingo dugun azkeneko kantari karaoke ikuskizuna, baina saio honetako parte hartzaileak ere parte hartzeko gertu dauzkagu gogotxo eta ilusioz. Beraz, beraiei txanda emango diegu lehenengo taldekideak, Betagarri taldearen Sweet Mary kantuarekin datoz, primeran pasadute entxeguetan eta gaur ere gogotxu datoz. Txalo bero bat eurendako! Apaneska!
ondo. Oso ondo, etorri, Eriki. Ze moduz? Ondo. Ondo atera da, ezta? Bai. Gainera, fin etorri zarete gaur suite meri hau dantzatzera, ezta? Bai. Baina txoritxo batek Por qué, barkatu? Mariak oso fina delako. Bale. Dauka beste bizitza bat eta... Eta zuek ere beste bizitza bat daukazue? Bueno. Edo momentuz ez. Bueno, ez dugu esan esango, ez? Gaurkoan ez. Eta txoritxo batek kontatu dit, ja, taula gainean luzez egon zaretela, abes batzetan, eta batek ere kontserbatorioan, ezta? Bi kontserbatorioan? Guk. Ja, taula gainean kristoneko esperientza daukazu, ezta? Bai. Bai, orduan konfiantzaz sartu zarete ona. Bai. Bea, txalo bero bat aientzako. Oso ondo egin dute, primerako hasiera eman dio hirukote horrek saio honi bai hoize, eta aurrera jarraituko dugu Gatibu taldearen Prest kantuarekin. Urrengo taldekideek 10 urte dituzte, 2 neska eta 2 mutil igoko dira, eta dantzan hip-hop pixka bat ere sartu dute. Ikusteko deseatzen egongo zarete, beraz txalo bero batekin, taula gainera igo daitezela. Etorri, apa! Hartu lekuak. Asan da. Bagoaz. Venga, txaloiek! Askatasunen ziritxiko zai. Nahi dut, iztekot, biedot, lortu engo dut, neuretzat nahi dut, enkoten ezpada behartu egingo dut, txaroten banago ez dut lortuko, bide nabil, neure orduan ez iritsiko zai. Bi banago, horregoan erroren aldetzuko, bi prest nago, bi banago, zebaren aldeia zartu edenot, bi prest nago. Ia txaloiak guztiok! Apa! Baian bai! Bai, bai! Edo! Hortzago zu ez zaitut ikusten, ez zirren barik beti bitut dute, zuri
Osondo! Bikan! Etorri hona! Ze preza okazuen hemendik atatzeko, Ze, oso ondo, ezta? Bai. Bai, gustora geratu zarete? Bai. Torre erekin. Ze beldurra ala mikrofonoi? Ez. Bale. Eta, ze, letra abestia erraza edo zaila egin zaizue ikasteko? Niri pizka bat. Pixka bat erraza edo pixka bat zaila? Entzaia. Zaila, eta zuei? Erreza. Zaila. Zaila, bueno, denetari ikusten dugu hemen orduan. Eta dantza zuek asmatu zu, ezta? Bai. Eta zelan, Ondo. ondo? Nola egin duzu, Osa, non entzaiatu duzu, Pues... Musika gelan? Bueno, oso ondo egin duzu, gaurkoan, ez da maia? Bai, hoxe, Javi, txalo bero batekin agurtuko dugu talde hau ere. Oso ondo egin dute, eta aurrera jarraituko dugu Tapia eta Leturiaren Leia ez da naia kantuarekin. Entxegu orokorrera gurasoak ere etorri ziren, euren animoak ere jaso zituzten urrengo taldekidek, eta niri sorpresatxo bat ere erakutsi zidaten. Izan ere, entxegura normal jantzita etorri ziren, baina prest zeuzkaten dagoeneko, gaurko ikuskizun egun honetarako, prestatu dituzten kamisetak. Beraz, horiekin jantzita etorriko direla pentsatzen dut, gogoz egongo dira taula gainera igotzeko, beraz, txalo bero bat eurei, eta datozela oholtza gainera. Apa! Oso ondo. Baina guztiok txaloka! Hori! Aguno! Apa! Agurekin! Herri txiki bateko abentzen herri kirolen morroia. Leiaren baita itzua aurkitu nahi horroia. Elkarkontuan eretareko apustu eta horroia. Destinuak bera nahi bezala ordea idatzi zidan gidoia. Destinuak bera nahi bezala ordea idatzi zidan gidoia. Zaietan nuen, ilarako dira. Berrazotuan ikasi nuen, izela berdina. Zaietan nuen, ilarako dira. Gorarekin pasatzen zaidan bihotzeko mina. Oso ondo, venga txaloiek! Hori data! Tapaneska! Neska batetan txoratu nintzen, nola txoratu gainera. Gau eder batean ez bazidan, gea doa aztera. Ilargipean etzakien laurekin uztarrera. Erristatu zen dezioan oenera. Erristatu zen dezioan oenera. Zaietan ilarako dira. Horren dutuan ikasi nuen, zela berdina. Zaietan ilarako dira. Horrekin pasazitzaidan bihotzeko mina. Venga txaloiek! Hori! Karo zeskitza ere nabari zidan da nasa. Gauean zera modua bazen, modua bazan. Maitasuna leia bihurtu zen, leia maitasuna etzan. Ameriketara alde ginduen, errezin baituen ura bazan. Ameriketara alde ginduen, errezin baituen ura bazan. Zaietan nuen, ilarako dira. Nolaziotuan ikasi nuen, etzela berdina. Zaietan nuen, ilarako dira. Gorarekin pasazitzaidan bihotzeko mina. Venga txaloiek berriro! Guztiok! Hori, hori! Eta bukaera! Wikan! Eskerrik asko. Oso ondo, ze polita da gaztetxoak ikustea hain klasikoak dien abestiak abesten. Ze, gustora egon zarete abesti honekin? Bai. Bai, ez martza handia dauka.
Bai. Eta gainera, zuek asmatu zuen dantza, ez? Bai. Nire gustatu zait. Zuek gustora geratu zarete? Bai. Bai, eta gainera, kamisetak, ze jartzen du? Egan gurekin. Hala, ze, polita, zuek egin dituzue? Bueno, bere ama. Bai, bueno, baina, bakarrik gaurko egin dituzue. Zea, maia gubiak urrengorako kamisetan batein beharko ere, ez da? Bai, oso polita dira, eh? Bai, ala. Bai, Javi. Venga, Bueno, txalo bero bat aguentako ere. Primeran egin dute, eta bizitzari txistuka datoz zurrengo kantariak, ala dio behintzat, euren abestiak 10 urte dituzte, eta entxeguak egiten ibili dira, bai eskolan, gimnasioan, etxetan, beraz guztia prest daukate gaurko egun handi honetarako, eta txalo zaparra daunekin taula gainean hartuko ditugu. Datozela! Apa, dotore gainera! Hortxe zelako animoak! Hori da, hortxe neskin atxotik, ez da? Oso ondo. Apa, ba! Aizearen kantatzean, aintzizatarima, eta ez pentsa, nire bezala, hemen ez da munduan, nire karindu dira. Hori bai! Apa! Venga, txaloiek! Pertsonaia bitxiak, bizitzari txiskuka, arrotasunaren eroiak. Eta aitortzen gaituen, egunerokotasunak, jada ezagutzen dugu. Zerazu kantatzen dut, zerbait ezan eta, zigaren ikasteko. Zerazu kantatzen dira, nipean antzatzeko, zigaren rock and roll. Venga, txaloiek berriro guztiok! Oso ondo! Galderak, gehienak ederrak, erantzunik gabe, geratzen direnak. Haizeak ez dizuen amango amodiozko hitzak, baite didatzen zanbaditu. Abesteko. Oso ondo, venga, apa! Zerazu kontatzen dut, zerbait izan eta, zigaren jantzeko. Zerazu kantatzen dira, bidean antzatzeko, zigaren rock and roll. Zerazu kantatzen dara, zerbait izan eta, zigaren jantzeko. Zerazu kantatzen dira, bidean antzatzeko, zigaren rock and roll. Zerazu kantatzen dara, zerbait izan eta, zigaren jantzeko. Zerazu kantatzen dira, bidean antzatzeko, zigaren rock and roll. Oso ondo! Primeran! Oso ondo! Ze moduz? Ondo. Ondo? Ze guapak etorri zaeten zuen gonekin, ze? Zegatik, gonak? Asko gustatzen zaidurako. Bai? Eta noren ideia izan da? Denona. Guztiana, adostu duzue, hola etortzea bakoitza kolore batekin ta dana? Bai. Ta datza ondo ikasita, eta letrare ondo ikasita, latza izan da edo erraz egin zaizue? Bueno, pizka bat latza. Latza? Ba, ondo egin duzue latza izateko zuentzako, ez? Bai. Gustora geratu zarete. Bai, gu ere oso gustora geratu gara zu eta zuekin ikustez, ez? Bai hoxe, Venga. primeran, txalo bero bat bai, irukote honendako ere.
Oso ondo egin dutelako. Eta saio honetako azkeneko taldekideak ezagutu behar ditugu orain. Deuskizen Gabero Zubarik kantuarekin datoz. Eta hauek egingo dutena ere ez da bat ere erraxa, izan ere abestu eta dantzatzeaz gain, kantuan txiribuelta batzuk eta ematen dituzte, eta seguru gaur primeran aterako zaiela. Txalo bero bat! Apa kuadria! Hori da hartu lekuak. Gabero Zubarik, Gabero Zubarik, naiz zoera, da ezin dolori. Ezin delitzuten, argi kontatzen, izara kontatzen baina ezin dolori. Ez dakit nundi zain, ez dakit nundi zain zen. Bizon artien zerure dago. Zarra kontaten baina ez duten hori. Ez dakin uzan zen, ez dakin nundi izan zen. Bisonarien zeruera. ¡Apa, fuerte! Gabero Zubarik era. Que no canta muy bien. Venga, Chaloye. ¡Hori, hori! ¡Haupa! Bisonarien zeruera. Gabero Zubarik era. Gabero Zubarik. Oso ondo, apa neskak! Oso ondo, neskak! Ze moduz? Bazen aurrera. Pixkat aurrera. Zelan? Ondo, Ondo, abesti hau ezagutzen zenuten edo lehenengo aldea izan da? lehenengo aldia. Ez zenuten ezagutzen? Bueno, baina lata guztiz ere, nahiko ikasita ekarri duzue letra, ezta? Bai, Ordu asko sartu dituzue ikasten? bai. Bai, bai, nabaritu da, ezta? Bai, hoxe, primeran txalo beroan merezi dute hauek ere, oso ondo egin dutelako. Eta lagunok zeina azkar pasatzen den denbora gustura gaudenean, iritsi gara kantariko azkeneko saiora, txalo bero-bero batekin, parte hartzaile guztiak taula gainean hartuko ditugu, datozela gaurko parte hartzaile guztiak. Eta mila esker kantari hau posible egin duzuen guztioi Gasteizen lehen aldiz izan garelako, kantari gure karaoke honekin primeran atera da, gaztetxoek indarra erakutsi dute, gogoa, ilusioa, eta amaiera emango diogu, modu post batean, pozik guztiok, gure kantariko kantuarekin, prest guztiok, bai ez da? Venga, txalo bero bat, eta kantariko kantua abesten amaituko dugu guztiok. Ia ba. Guazen! Lau, hiru, bi, bat, aurrera! Venga, txaloia guztiok batera guazen! Apa! Oso ondo!
danza. Guztiok kantari herriz herri. Mila esker Gasteiz, hurrengo arte ondo izan!